Guretzat oso larria da Katalunian gertatzen ari dena. Giza eskubide urraketa oso larriak ari dira gertatzen, eta horrek esan nahi du zerbait gertatzen ari dela baita Espainiako estatuan eta ikuspuntu demokratiko batetik. Oso larria da bi pertsona hauek kartzelaratzea, jakinda oso oinarrizko eskubideak ari zirela aldarrikatzen da defendatzen. Hau da, grebak edo topaketak edo hitzaldiak ari ziren antolatzen pertsona hauek. Eta bi pertsona hauek horregatik kartzelatuak izatea oso larria da. Eta guk behintzat salatu egin nahi dugu egoera hau. Eta hemendik aurrera, ba, behin eta berriro aipatzen duguna, Gipuzkoako lurraldea eta azkenengo aldiz, batzar nagusiek ere, gure gertutasuna adierazi diegu prozesu guzti honetan, ba, Kataluniako herrialdeari. Esan berriro ere oso gertu gaudela eta ez gerala isilik geldituko salatu egingo dugula giza eskubide urraketa baten aurrean.